EAJ-PNVk proposatutako bideari heldu diolako Bildu Aralarreko gobernu taldeak, Tolosarren gehiengoak hautatutakoa. Eta horregatik, gobernu taldea zoriondu nahi dugu. Aldaketaren arrazoia elektoralista baldin bada ere, zoriontzen ditugu. Baina guk bereziki zoriondu nahi ditugu Tolosarrak. Era batera edo bestera bere iritzia emateko prestutasuna agertu duten Tolosarrak. Tarte hortan, bitartean, mankomunitatea osatzen duten 28 udalerriko ordezkariez gain, Bildu Aralarreko gobernu talde horrek erabaki zuen mankomunitatean figura berri bat sartzea, figura politiko bat, lehen zeuden kontu hartzailea, idazkaria, administraria, eta sartu zuten figura berri bat, figura politikoa, eta bere helburua zen bakarrik atezateko bilketa sistema ezartzea gure bailaran. Udalak erabaki zuen inguru giro teknikari bat kontratatzea, eta teknikari horren xedea edo egin beharra zen Tolosan atezateko bilketa sistema ezartzea. Galdu ditugu 3 urte, ia 3 urte. 3 urte hauetan galdu dugu denbora, galdu dugu dirua, maiz galdu dugu pazientzia baita ere. IDEMaren txostena 18.000 euro kostatu da, azkenean erabakiteko sistema, IDEMako txostenak berak alde batera utzetako sistemetako bat da. Garbitanaren txostenak bakarrik atezateko sistema aztertzen zuen. Egon dira Espora enpresa katalanaren kontratazioak. Ez dakigu, ez zertarako, ez ze denborarako, ez ze modutara, ze prozedurarekin egon diran kontratuak. Gainera, Bildu Aralarrek egindako proposamenean edukinontzien alde agertzen da, baina argi baino ilun gehiago ikusten dizkiogu. Lehenengoa da alde bakartasuna. Proposamen hau adosteko asmorik ez da izan inoiz. Bigarrena, bilketa maiztasuna. Gure ustetan aldaketa guztiak behar dute izan gradualak, eraginkorrak izan behar badute, ez? Edukinontzien bidez egunero jaso daiteke materia organikoa, herritarrak egin behar dira informatu eta formatu lehendabizi, eta gero bilketa berak eramango gaitu maiztasun hori aldatzera edo zuzentzera behar balimada, ez? Maiztasunak ez du zerikusirik ondo sailkatzearekin. Maiztasunak zerikusia du kostoarekin. Gai ekonomikoari dagokionez. Bildu Aralarrek esaten du errefusa eta organikoa jasotzeko edukinontzi txikiagoak jarriko ditula kontrola gertuagotik egiteko. Egin behar dena da sistemaren jarraipen bat. Herritarrak sentitu ez dezan bereak diren hondakinak inork arakatzen dituela. Baita ere, mankomunitateak beste herrietan erretiratu eta soberan ditunak erabiltzeko. Edukinontziak hondakin frakzio batzuentzako baliagarriak baldin badira, zergatik ez dira baliagarriak organikoarentzako. Punturik larriena da, ezin dela herritarrei proposamen bat luzatu mehatxu baten pean. 2015 urtean atezateko sistema ezarriko dutela. Ez ote da hobeto zailtasun gehiago duten herritarrei laguntza eskaintzea eta denak batea lanean aritzea ahalik eta sailkatzea egokiagoa egiteko. Bildu Aralarreko gobernu taldeak ez duela personengan sinisten, edo beste era batera esango dut. Bere irizpide ideologikoak personen Tolosarren gainetik jartzen dituela. Bildu Aralarreko gobernu talde honek hondakinen kudeaketaren inguruan izandako portaeran guk herritarren gandik izan duen gertutasunean 0 bat ematen diogu. Izan duen gardentasunean 0 bat ematen diogu. Eta izan duen eraginkortasunean 0 bat ematen diogu. Birziklapenaren aldeko aldarria egiten dugu, hondakinak sailkatu nahi ditugu eta ondo sailkatu nahi ditugu ahalik eta gehien birziklatu ahal izateko. Eta prentsaurreko hasieran zoriondu ditudan herritarrei eskerrak eman nahi dizkiet, bereziki Tolosaldea txukun plataformari.